Ba, hementxe daukagu Pablo Basterra, gure inguruko hartzairik ezagunenetako bat. Bera da, hartzai gazta elkartearen lehendakaria. Hartzai gazta da elkarte bat, 114 hartzai gaude, nahi Nafarratik, bueno, Euskal Herrikoak ez, baina batzuntzako Nafarroa eta komunitatea. Eta hor daukagu, ba, bueno, asistenzia teknika alde batetik, eta elkartea gaztaia egiteko, bueno, laguntza, prestakuntza, eta orain ere ardiekin hasten den gazteren txate laguntza. Hori diasmoa eta hortaz gabiltza. Indara maia hartzai gaztak, 12 edo 12 urte ja dira, hasi zela. Eta, bueno, gauza bereziena izango da, guk bakoitzak egiten du gazta beren ardien esnearekin bakarrik. Ez dugu erosten esnerik, ez dugu mobitzen arderi esnerik, dana zuzenean egiten du. Eta dana egiten da esne gordi. Hori da gauzea garrantzitzuen. Idiazabal gaztaren izendapenaren barruan zagoze, ez da? Bueno, danok ez. Osea, bakoitza hartzei bakoitzak beren aukera ditu eta amador batzuk ez dauzela Idiazabalen barruan, baina bueno, hori bakoitzaren. Baina garrantzitsuena da bakoitza bere esnearekin bakarrik egiten duela gazta. Hori de gauza garrantzitsuena hartzei gazta. Eta Idiazabalenekin ez dauz batzuk barruan, ze banda gorri hori da nahi industriarentzat, nahi guretzat. Orduen ezberdintasuna hori ez da hori ikusten, ez? Aurton jakin dugu, ba, elkarte honek eta Idiazabal izendapenak aukera handia dituztela antolatzeko munduko gazta txapelketarik garrantzitsuena. Eta bortxin zaguaz horren. gure zelan da, sekretaria edo koordinatzailea edo bueno, ikusi zuen aukera eta prestatu zuen programa bat aurreri bidaltzeko. Eta guretzat zer da? Ba, guretzat da pizka bat munduan finkatzea, nun dagoen Euskadi, da nun gauden gu eta nun hartzai gazta. Osea, alde batetik, hartzai gazta 114 hartzai, bakoitza bere herrian zabalduta, eskara ez ebez, ez? Baina danok bilatuta da hori, azkenean lortu dugu, hori eta lortu dezakegu beste goza batzuk, ez? Estatu mailan, pentsa, txikiena gara, Zordauz, Zamora, Kastilla eta La Mantxa eta Kriston denominazioak oso ondiriak eta azkenean gu lortu, ozera, txikienak. Kanpora begira, pentsa, ez, torriko dira 140 revistas especializadas. Aldizkari. Claro, horrek datos honekin. Horrekin batera datos. Aditu asko etorriko da, orduan. Bai, claro, erosleak eta hor, osea, da zabaltzea jente asko. Jauzia handia, ez? Bai. Ez dakit lehenengo urtea dela Inglaterratik ateratzen dena. Lehenengoa, ez da iziur. Claro, beti inde Inglaterran edo Eskotian edo horti. Claro, hor dauz, hartzai gazta dominazko ditu hortan, atera eta beste urteetan, jente asko joaten da txapelketa guztietara. Eta hor duen, nahi hor, nahi Milanen, nahi Frantzian ere, badaoz txapelketako lan garrantzitsuak. Horain ere Madrilen egonda gurmete, aste honetan egonda beste txapelketa bat, eta batek ekarri du urrezko domina, eta besteak, ez da bat edo bi, eta besteak urrea, eta bestea da, zelan da? Zilarrezkoa. Bueno, ba, eskerrik asko, Pablo. Oso ondo joan da, eta mila esker gure mintzalagun ekitaldi honetan laguntzeagatik.